Baina, irakur gailuak... Normalak, bai. Ez dago. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzan humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Bere hautzia Augustok erabakitzea eta nik Zesarrekan arbitari arte bitzapean eukitzeko agindu nuen. Jaunak esana. Kristus, Kristus.
zegoela, honela galdetu zion Pedrori. Joanen seme Simon, hauek baino gehiago maitea nauzu. Pedro erantzun, bai jauna, zuk badakizu maite zaitudala. Jesusek orduan, bazka itzazu nire pilotxak. Berriro galdetu zion, Joanen seme Simon, maitea nauzu. Pedro erantzun, bai jauna, zuk badakizu maite zaitudala. Eta Jesusek zaindu ditzazu nire ardiak. Hirugarrenez galdetu zion, Joanen seme Simon maitea nauzu. Hirugarrenez maitea nauzu galdetu zion eta goirendu egin zen Pedro eta erantzun zion, jauna, zuk dena dakizu, zuk badakizu maite zaitudala. Jesusek orduan bazka itzazu nire ardiak. Bene-benetan diozut, gazte zirenean zerorrek lotzen zenuen garrikoa, eta nahi zenuen tokira joaten zinen. Zahartutakoan ordea, besoak zabaldu beharko dituzu, eta garrikoa bestek lotuko dizu. Eta zuk nahi ez duzun tokira eramango zaitu. Hori esan zion, nolako heriotzaz, kanpoikoa goretxiko zuen adierazteko. Eta gero esan zion, jarraini, jaunak esanak. Jesusek garrantzi handia ematen dio beti barkamenari. Badakigu gauzari nagusiena, printzipalena, gure erlijioan maitasuna dela. Eta maitasunaren, esan genezake, adierazgarri importanteenetako bat barkamena. Jesusek berak erakutsi zigun otoitz nagusian, aita gurean, hain zuzen ere, eskatzen digu barkatzeko elkarri. Eta jainkoak ere barkatuko digula. Are gehiago, aita gurearen bukaeran, hoxe azpimarratu ziren bere ikaslei evangeliotan agertzen zaigun bezala. Zuek, nahi badezue jainkoak barkatzea, zuek ere elkarri barka ezaiozue. Jainkoak barkatzen digun bezala, guk ere hoxe egin behar badaukagu. Eta jainkoaren barkamena, badakigu beti dela erabatekoa. Sabemos que el perdón de Dios es siempre completo. Es un perdón total. Y es el modelo que tenemos nosotros también que aprender. Vemos como en este evangelio que hemos escuchado hoy, San Pedro, que había negado 3 veces a Jesús, como ya le había profetizado en la última cena el mismo Jesús, es confirmado en su puesto. Vamos a decir que en una mentalidad humana, en una mentalidad más horizontal, podríamos pensar que una persona que ha fallado de esa manera como la que falló San Pedro, le podría haber dicho Jesús, bueno, te perdono, pero ya no vas a ser tú mi sucesor. Ahora va a ser San Juan o va a ser otro apóstol, Bartolomé o el que sea. Sin embargo, vemos como Jesús le pregunta 3 veces a ver si le quiere. Y respondiéndole las 3, Jesús le confirma en su mismo puesto. Eso es ese perdón que quiere Jesús, que nosotros también aprendamos como la máxima expresión, una de las máximas expresiones del verdadero amor, el ser capaces de perdonarnos unos a otros. A veces para nosotros es difícil, los seres humanos nos cuesta mucho más, pero tenemos que pedir también la ayuda del Señor. Y es siempre algo mucho más sanador. Es verdad que hace falta el arrepentimiento, el perdón, pero el conseguir la reconciliación es siempre algo tremendamente sanador. Y vemos cómo Jesús perdona absolutamente y no tiene en cuenta los errores, los fallos, los pecados del pasado. Vemos que entre sus apóstoles no busca gente perfecta que tuviese una hoja intachable, tiene todo tipo de personas. E incluso después de ser apóstoles, aunque hayan metido la pata, aunque se hayan equivocado, vemos como Jesús perdona absolutamente. Digamos que en el caso de Judas, por ejemplo, si él hubiese arrepentido, hubiese acudido a Jesús, yo no tengo ninguna duda de que él también lo hubiese perdonado completamente como San Pedro y lo hubiese, vamos a decir así, reconocido de nuevo en su lugar
zituen. Eskatzen digu bada, Jesusi, berak barkatu egin zuen bezala, eta barkatzen erakutsi zigun bezala, guk ere elkarri barkatzen. Eta egin ditzagun orain gure eskari. Eskatu dugu, gaurko egun honetan, munduan dauden gatazkak, gorrotoak konpontzeko bidea hartu dezatela. Eska dezaiogun jaunari. Baita ere, Milagros Mundain eta Norberto Iturralde apaiza jaunak ere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Begionez, begira jauna zure herriaren eskaintzari, eta bidal ez nahi duzu Espiritu Santua gogarbi gaitzan, eta gure eskaintza zure gogoko izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guzti du beti horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hilen atletik piztu ondoren, agerian agertu zitzaien bere ikasle guztiei, eta haien begien aurrean zerura igo zen, guri bere jaikotasunean parte emateko. Horregatik, asko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta hileru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, Santu, Santua, diren guztien jaio jauna, eta jan guztiotatik, hau nire gorputza da zuentzat emango dena.
Afagundoa berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztioetatik. Hau nire ogolaren kalizatata itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat tekatuak barkatzeko isurikoena. Egiztu ere hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ira Kristu zera jauna, zuberez ez horreate, ondo berria. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta bizuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, andarean zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz ogodak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak baterik gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egiza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ikasantuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure semeak eta hildako guztiak. Bereziki, Teresita, Milagros eta Norberto. Argitzazu zure aurpegiak jakitan. Erruki zakiztiku erren guk guztiok betiko bizitza ditxerizagun jagoikoaren ama Maria eta Absolutin, San Jose gure senalarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure agiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta egitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiak jarraituz, bidur gabe esan dezagun. Gure aita, zerua zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinoa, egin beti zure naia zerua bezala gurean emai duzu aurrekunatako gomiak, barakatu gure zorak, gure zonire bakatzen diokezeko, eta ezatzen dira Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik egon duzu pakea gure egunotan, zure errokiaren eskerpekatutik garbi bizirik ezen eta estualdietan sendo, betiko zorionen itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zailo dela. Jesu Kristo gure jauna zure semada apostoluei pakea guztien bizuen, bere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zure elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Gauraren pakea beti zuekin. Eta zuekin. Emaio zure pakea. Jangoiko, osan, zuetzen zen munduko kontrakatua, lerrotik jaunana, horrekoaren bidorsa, zuetzen zen munduko kontrakatua, lerrotik jauna, horrekoaren bidorsa, zuetzen zen munduko kontrakatua, emaikuzu bakea. Hona hemen jangoikoaren bidorsa lamutuko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maitaren bidora. Amen.
ezagun otoitz. Jainko jauna, sakramentuaren bidez, garbitzen gaituzu eta janaritzen, egizu ematen diguzun indar berriak, betiko bizia iritsi bezaigula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereika zaintzat eta jainko guztiak gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, azte, jaunaren bakean.